Eusko ikaskuntzatik etorri zaigu Irati Azkue, egunon, Irati. Kaixo egunon, Ainara. Seguraldi hor, kanpoan, no? Kanpoan, beroza galanta, oaintxe bertan bai, eta kostan izanagatik ere ez da, ez brisarik eta ez ipar aizeik. Geldirik dana. Bai. Kieto. Sargori dago. Sargori dago Euskal Herrian. Eta gero hemen sartu, eta horitik eta bero ondiagoa, igual, ez, Irati? Ja sartu nahi aklimatatuta. Beno, Euskal Herriko udalak nola osatzen ari diren kontatzen ari gara, goiz osoan zehar, batzuetan herritarrek emandako botoek zuzenean erabakitzen dute, edo erabakiko dute, udaletako gobernantza, beste batzuentan, entzun duzu, alderdi politikoek euren artean egindako itunek erabaki dute, eta erabakiko dute, agintea hartuko dutenak zeintzuk izango diren, batzuetan kohesio handiagoz, eta beste batzuetan, Arantxa, gutxiagoz, ezta? Bai, eta jendartea kohesionatzeko tresna bati buruz aritu behar dugu, hain zuzen ere, gaur, orain dela 20 urte sortutakoa da, eta orain eguneratzeko, edo, berriz ere egituratzeko asmotan dira. Eta euskal kurrikuluma da horri buruz ari gara. Eta horretarako hain zuzen ere Eusko ikaskuntzan, Irati, ari dira ikastaroa prestatzen. Bai, udako ikastaroak mugazgaindikoak uztailaren 19an burutuko ditugunak Baionan bertan. Baionan. Zuk esan bezala, Arantxa, badirelako 20 urte derrigorrezko eskolaldirako euskal kurrikuluma eraikizela, baina jakina. Une hartako testu inguruan sortu zuten, eta euskara eta euskal kultura zituen ardatz, etorkizuneko belaunaldien premia erantzuteko asmoz sortua hain zuzen ere? Beno, 2 hamarkada pasa dira, esan duzu, agian beharrezkoa da kurrikulum hori horri buruz gogoeta bat egitea, ez da, berpentsatzea, nortzuk izango dira, ikastaro horretan solaskide? Hainbat aditu eta aritu izango dira, horien artean badaude, Angeles Iztueta, Iba Antikoipe, Gotzon Barandiaran, Lore Herriondo, Urgorostiaga, Nora Salbots, eta azken gonbidatu ditugu ikastaroaren aurrerapen bat egiteko. Osongi, Urgorostiaga, Saskako zuzendaria eta Euskal Konfederazioko kidea egunon. Bai, egunon. Mendibuelta egiten eta okerrez bagaude larunera iritsita, ez? Iristekotan. Iristekotan. Bistan dut. Beno, seguraldi egiten du hor? Haren dena lainotu zaigu, haren arte sekulako bero eginen, haren dena lainotu da, eta espero dugu euriak atxikiko duela. Beno, Amaiurko eskolazte ikusiko hortik, jakina? Lainotu da golako, bestela bai. Horregatik, Amaiurko eskolako zuzendaria, Nora Salbotxere gurekin da, egunon, Nora? Egunon baitazu ere. Zu Eusko ikaskuntzako hezkuntza proiektuko zuzendaria ere bazara, esiguzu, Euskal Kurrikuluma esaten dugunean, zer esan nahi dugun? Errepasatu dezagun labur bada ere, zer den? Labur kurrikuluma da eskola edukia jasotzen dituen oinarrizko dokumentua ez dela, zehaztapen maila desberdina dauzkana, eta intzuzen ere hor dago koxka kaso, lehenbiziko zehaztapen maila Parisen eta Madrilen ematen da, eta gero hegoaldearen kasuan bi erkidegotan ez dela, eta gero ikastetxe mailan. Eta duela 20 urte, intzuzen ere hausnarketa horretatik abiatuta, plantatu zen euskal kurrikulum bat behar genuela, eta aski irudi polita eman zuten, aski grafikoa, espiral bikoitz batek edo ordezkatzen o irudikatzen zen euskal kurrikuluma, nolabait erranez, guretik mundura eta mundutik gurera, mundua bereganatzeko jasotzeko planteamentu bat zela, eta hori da, gutxi gora bera. Eta horixe izango da beraz, Baionako ikastaroaren muina, euskal kurrikulumaren berrirudikatzea, hezkuntza etorkizuneko jendartea kohesionatzeko tresna den aldetik ez da, eta 20 urteren ondoren non gaude eta norantzkoaz? Hori da justuki egin eduguna, argazki bat, bere kolore guziekin, eta hortarako, jatorri ezberdineko jendeak bilduko ditugu, adituak bilduko ditugu, eta hori, nolabaiteko geldialdi bat egin, eta begiratu aintzinan ze bide berri ardezakegun, euskal kurrikulumari buruz, eta hor batez ere, euskarak eta euskal kultura duten pisua neurtu, eta horri toki zentrala emateko, zer egin dugu ongi orain arte, zer egin dugu gaizki orain arte, eta egindakotik ikasi, eta hobetzeko xedearekin. Sumatzen duzue ondo egin diren hoiek eta gaizki egin diren hoien printza batzuk esaterik bai? Orain arteko bide honetan, 20 urte hauetan? Hainbat puntu, adibidez,
euskararen inguruan, hor uste dute ongi begiratu behar dugula orain arte, euskara ikasi dugula, darba ezen beste euskaraz, eta batez ere, euskara behar bada, gogetatu behar dugula euskal kulturaren zati bat besterik ez dela, ez? Eta momentu honetan ari garenean euskal hiztun aktiboak eskaz ditugula, euskararen erabilpena eskaz dela ikusten dugun momentu horretan, behar bada, euskaraz ikaste horri zentzu gehiago eman behar digula, eta nola eman zentzu gehiago, kulturaren atetik sartuz, ez? Ez hainbeste behar bada euskaratik euskal kulturara, baizik eta euskal kulturatik euskarara joan behar dugula, ikasten dugun horri zentzu bat emateko. Eta kultura aipatzen dugunean, euskal kurrikulumak biltzen ditu arlo guziak, ez? Eta behar bada, euskal kulturari bere zentzu zabalenean eta adierazpen ezberdin guzietan tokia eman behar diogu gure ikasketa prozesuan. Gertatzen dena da, euskararen gai hori eta noraztuk ere antzemango duzu hori, ez da berdin ikusten nondik begiratzen denaren arabera, ez da? Esan nahi dugu, Nafarroako egoera erabatekoa izango da, Zuberoa koa beste bat, eta hor diferentzak egongo dira, ez? Euskal Autonomia Erkidegoan agian beste bat, eta hori dena nola bateratu? Bateratu behar bada, agian ez, dakit. Bueno, sikiera kohesiorako tresnak behar ditugu, eta igual hori zahar berritzia eta helburu izan daiteke ez dela, ni Nafarrotik edo begiratuta, gainera hori da, euskalgintza, kulturgintza, euskuntzagintzaren munduak, edo inguru giro horietan gaur egun eskatzen ari zaiona ere, bai ez, herri honei edo gure agintariei eta bar. Nafarrotik ikusita, biztan dena euskara bernatuta ez dago toki guztietan, ongi jakinen duten bezala, entzulek eta bar, zonifikazioaren ondorioetako bada, euskararen legearen zonifikazioaren ondorioetako bada, beraz, ez da sikera bermatuta eskola guzietan, eta hortik hasita, eta gainera pentsatuz lurralde horrekari, kohesioari, ere egin diezaioken ekarpen horretan, segregazioarekin dauden arazoi, eta bar, nik uste dut bintzan Nafarroaren kasuan hortik erreparatu beharko geniokela, ez minimo batzuen bueltako adostasun batzuk lortzera edo ezakit bidean tresna berriak o tresnak zahar berritu edo hortik igual. Bai. Eta gero hori praktikan nora ze izango litzateke eskoletara eramateko zerbait? Eskoletatik, ze hori esan dugu hasieran, ez? Euskal kurrikuluma eskoletan finkatua. Eskoletara, praktikan hori nola gauzatuko litzateke? Ez teoria mailan esan dezakegu, baina? Hoi da, kontua. Duela 20 urtekoan ala eman zen, ez? Kurrikulum bat eman zen, garai hortan nola paperian, eta zabaldu zen ikastetxe guzietara, eta egia da, Euskal Herri honetan, egoera administratibo eta politikoak eta tarteko, hori izan zen ikastetxeen, kasu batzutan ikastoleen, kasuan sare horren autua izan zen, bertze batzutan ikastetxena, edo maisu maestren eta irakasleen autu personala batzutan izan zen komunitate horrena, ez? Hori aplikatzea edo ez, eta hor zailtasuna badira, baina, bai bintzat tresnak ematea, eskaintzea, edo pixket hori berriz susperraldi bat, o bulkaldi bat ematea horri guziari, ez? Bai. Ipar Euskal Herrian gainera, basoa egin berri dute ikasleek eta frantsesez egin behar izan dute filosofiako azterketa eta biharamunean ere berriz ere kaleak hartuak ziren egoera desberdina lurralde bakoitzan ez da. Bai, egin ezberdinan ala ere egoera diglosikoa denek bizi dugu, ez? Naiz egoera administratiboa eta ezagupen ofiziala ez izan berdinak, hala ere egoera diglosikoa bada, eta hegoaldean gaztelera nagusi da, eta Ipar Euskal Herrian frantsesa nagusi da, ez? Eta nahi duguna errango dugu, baina sare sozialetan, hedabideetan, eta eguneroko bizitan, noski arnaz gune batzuk salbu, baina geroz eta gutxiago dira, frantsesa eta espainola dugu nagusi, ez? Beraz, egoera diglosiko horretan nola irakatsi behar dugu, zein da eskolaren egin beharra, baina ez bakarrik derrigorrezko hezkuntzan, azken duela 20 urte, euskal kurrikuluma pentsatu duen derrigorrezko hezkuntzarentzat. Orain nahi duguna da ikuspegi hori zabaldu ere, aurre hezkuntzatik unibertsitateraino, lanbide-heziketaraino euskal kurrikulumak ze toki izan behar du, eta horri itzuli bat eman behar diogu,
azken finean Euskal Herriko edozein bazterretan izanik ere, tresna berdintsuak beharko ditugulako, euskara ezin dugulako frantsesa edo espainola bezala ikasi, edo euskal kultura ez dugulako frantses eta espainol kultura bezala ikasi, ditugulako hizkuntza eta menderatzaile horiek dituzten tresnak, gureak asmatu beharko ditugu, eta euskara ezin dugu ikasi ere atzerritarra hizkuntza bat bezala, ez inglesa edo alemana bezala, zentzua eman behar dugu ikasten dugun guzti horri, eta euskal kurrikulumaren begirada berri horrek, zentzua eman beharko dio ikasten dugun guzti horri. Eta zer diozue komunitateari buruz? Nora, aipatu duzulen, hezkuntzako komunitateak hartu zuela, ez da, orain 20 urte kurrikuluma, eta, zaizea dagoen larunaldean. Enbata sartzen ari da, Freskura pixka bat behar dugu, freskura pixka. Bueno, esaten ari nintzena, Nora, orain 20 urte hartu zutela hezkuntza komunitatekoek kurrikulumura, eta, bakoitza altzuen neurrian garatzen saiatu. Gaur egun, komunitate hori eta euskal kurrikulum berkontzeptualizatu batekiko nola egongo ote da? Oide kontua, ez? Orduan eman zen horrei erronka berria gehitu zaizkiola, 20 urte pastuta ondoan, ez? Eta ez dakit, ikusiko da, ez? Udako ikastaro horretan eta komunitateak eta dituek eta zer dioten, baina bai behintzat, gure susmoa da edo, klima larrialdi gaitasuneko soziala, justizia medioambientala eta biofilia eta kontu guzi horiek kaso duela 20 urte etxeden nahi argi ikusten, naiz eta kontuz aski aurreratu izan zen, begirada pedagogiko batetik ikusita eta eskintzinaria izan zen ikuspegi kompetentzial hori guzia jaso zuelako, adibidez Madrildik etorri zen kurrikuluna baino naunitz lasterrago, eta badira hori, jendarte aldatu da, ez? Eta jendarte parekideo feminista baterako zaintzaren etika eta gaitasun guzti horiek eta segurazki etziren kontuan hartu. Eta gero ez arestion ibilizarete adimen artifiziala, eta teknologia, big data, eta horrekiko begirada kritikoa, eta hori dena uste dugu errebisio bat behar duela. Biztan dena, Euskal Herritik, Euskaratik, eta ez, gure realitate hurbiletik, baina bai biztan dena ere mundu global hori kontuan hartuta. Orduan hori dena da pixketa erronka orain, bai. Gero ikastaroan landuko duzuen hori guztia, nola jasoko duzue? Zein izango da hurrengo urratsa? Bai, hola guk, plangintzak nahiko epe luzera egiten ditugu, eta 25 arteko plan bat daukagu diseinatuta, foro bat eginen dugu, abiatze foro bat, urrek aipatzen zuen bezala, etapaka, haunitz igual zentratu izan da LH, derrigorrezko hezkuntza horretan, eta bai egingo dugu, hori, unibertsitatean, lanbide heziketan, bai derrigorrezko hezkuntzan biztan den ere bai, eta, hola, etapakako eztabaidak eginen ditugu, eta izanen dituzte, holako bateratze momentu batzuk ere bai, ez dala? Arnaz luzeko lana izango da, Luze, joko dure. Bateratzen momentu batzuk eta Eusko Ikaskuntzaren kongresura arte, eta hortik aintzinera ere, gutxi gora bera diseinatuta nondik eta nora, baina, arnaz luzeko hauxe. Izango dugu. Horren berri ere, Nora Salbotx, eskerrik asko gurekin izategatik, eta Ur Gorostiaga berdin zuri ere, gertutik jarraituko dugu, uztailaren 19 mugaz gaindiko udako ikastaro horrek dakarrena, eta Irati eskerrik asko zuri ere. Mila esker zuei. Eusko Ikaskuntzako proiektu honen berri emateagatik.